Ni Irene naz, Igorrekoa naz, eta seme-alaba bi ditut. Zaharrenak 5 urte dekoz eta txikerrak 2. Euskaldunek gara. Gurasoak biok are euskaldunek, gure gurasoak bebai. Eta etxean eta umeen artean beti euskaraz egiten dugu. Guk etxean euskaraz egiten dugu, gehienetan. Gure artean normalean euskaraz. Nos gure dugunean, igual seme-alabek aitu bezeitea ze, batzuetan erderaz egiten dugu, baina oin ja bada espada inglesez egiten dugu, nez eta asko jakinez. Ez dakigun norarte, ulertuten da hori neurek erderea. Kalean be gure artean euskaraz egiten dugu, eta lagunen artean gehienekaz be euskaraz egiten dugu. Orduen umeak gehien entzuten da horien euskara da. Telebista ikusten dugunean adibidez, guk gitxiten ikusten dugu haurekaz batera. Igual haurek ikusten da horienean marrazkiek edo dana dalakoa, batzuetan ikusten da horiez euskeraz, beste batzuetan ikusten da horiez erderaz. Ze gainera pentsetan dugu telebista apur bet erderaz ikusteak lagundu aldotziela erdera ikistea, haureri bebai. Eta hori edo ipuinen bat leidukeran, zesto gune gure da guk erderaz eitea haurekaz ikizide irien. Gurago dugu, telebista ikusi ez, ipuinen bat entzunez, ikizide irela. Baina ostean normalean gure bizimodu euskeraz da. Eta umeakaz batez be euskeraz da. Gu bizi garen herrien, Igorren, euskera nahikotxo egiten dela esan beako naunke, gero egia esan danerik dau. Umeak eskolan euskeraz egiten da horie, eskolatik kanpo oin gero eta gehiago, ja 5 urtekoaz batez be, hasi dire erdera purtsu bat egiten, baina ondino egirten da ume askok ez dakiela erdera askorik. Guk lagunen artean be euskeraz egiten dugu, eta lagunen seme-alabek be euskeraz egiten da horie, beraz, aste barru, aste buru, umeakaz egoten garenean, normalean euskeraz egiten dugu. Nik pentsetan dut, gu izpilu bat garela umeentzat. Eta, nagusi guztiek dire izpilu bat umeentzat, baina batez be gurasoak eurekaz pasetan daurielako denbora gehien, eta azken baten haurek direlako importanteena. Eta guk beti esan dugu, zeo zerrei umeak eiterik ez badugu gure, guk ezin dugu lehin. Eta argi baino argiago, zeo zer egiten dozunen umeak ostetik kopio egiten daurien. Beraz euskeragaz ezagaz baino gehu. Guk nahiz eta esan zer egin behar dan gure artean ez badugu praktiketan, ez dago esertarako balio. Horregaitik, nik pentsetan dut gure artean euskeraz egin behar dugule. Eta ez gure artean bakarrik lagunen artean, eta umeak ez direla ikusi euskerea zeozar serio moduen. Bezik eta edo zelan biziteko gauze bat, erramienta bat ala. Azken baten guk egiten dugune haurek bardin egingo daurielako. Guk hori praktikara eroaten dugu eta leginduko gara beti eroaten. Hemen eta hemetik kanpo. Gure seme-alabek lagunen artean euskeraz egiten da horie. Baina ondino urte 2 eta 5 urte baino ez dauki, ez orduen ondino, ni pentsetan dut normala dela. Hemetik urte batzuetara ikusin behar. Bada usume batzuk ondo egiez daurena menperatuten euskera eta orduen haurekaz bai alegin duten direla, eurepe erderaz egiten. Nik pentsetan dut bai euskera eta bai erderea menperatu behar dauria zela, eta alba dauriez hizkuntza gehiago menperatu, hobeto. Azken baten multilingüe izatea nik pentsetan dut oso ona dela, gauzea da susterrak galdu ez aitea. Hoi momentuen niri ez dozte ardure erderaz be eitea, eta beste zeo zerrez ondino txikiegiek dire. Baina ondino erderaz daurien menperatuten, euskeraz oso ondo egiten daurie, orduen azken baten joerea beti euskerera da.